Bueno, jakin bat dugu etxon ba gola musikarekiko sensibilitate berezi bat, eta sensibilitate horren gara asko garbia dira, adibidez urtean zehar ditugun gure jaialdi nagusiak. Jaialdi horretan hainbat estilo landu egiten dira, jazz, folk, blues eta bar, eta espaldidanik nolabait batez be gazteen gandik eskakizun garbi bat jartzen ari zen mai gainean. Ez zegoen gure herrian nolabait pop rock estilo horretarako gune apropos bat, azken batean herrian deko un movimiento musikal horri euren proposan musikalak aurkesteko aukera emateko, ez da. Azken urte hauetan, bai, planteatu ditugula eskakizun horri erantzun bat emateko zuzenean kontzertuak emateko aukera, Getxoson izenaren bitartez antolatu ditugun kontzertu zuzeneko kontzertu horiek, baina eskatzen ziguten azken batean zen nolabait zirkuito egonkor bat antolatzea. Eta ekimen honen bitartez erantzun hori nik uste dute ba, lehenengo eskakizun hori lehenengo erantzun egoki bat ematen dugu. Eta gainera ba, ekimen honen bitartez ba, gure herrian dauden bandei eta musika taldeei aukera ematen diogu proposamenak zuzenean aurkezteko, eta ez bakarrik hori, nik uste dut ekimen honen bitartez gure herriko aizia eta kultura eskaintza ere pixka dinamizatu eta beraztu egiten dugu. Nahi dugu ere, Getxo ba, musika zuzenean neguan ere entzuteko aukera zabaltzea, eta gainera, ba, talde ber, gure talde berri aukera berri bat emanez. Hori da, azken batean helburua. Eta alde horretin ere, postasunari hasi behar dut, ezta, ze, bueno, hor, ba, genukan nola baite, ba, sinatura pendiente bat, nola baite esateko, eta, bueno, poliki-poliki erantzuna ematen ari diogu. Egia da, faltatzen zaigula, ba, ez dakit, ba, ekipamentu nagusi bat, baina, bueno, nik uste dut, ekimen honen bitartez, bueno, erantzun bat ematen diogula, eta poliki-poliki joan behar dugula aurrera joaten. Yes.